Kaixo, arratsaldeon, kafe eta guneko lagunak. Gaurkoan ere, hemen gauz, ni kafe eta gunen eta zeuen etxeetan, edo zeuen telefonoen aurrean, kafe eta guneak azken aldian sortu egin dituen olako ordu erdiko solasaldi hauetan. Ongi etorriak izan zaitezte, nire izena Eneko da, eta kafe eta guneko langilea naz. Espero dut, hurrengo ordu erdi interesgarria pasa dezazuela gaurkoan dugun gaiagaz. Beraz, ekin diezaiogun bada, gaurko gaiari dagokion olako azalpen solasaldi honetara. Eskerrik asko horregotagatik eta aurrera goazen bada. Hasi baino lehen, gogoratu, kafe eta gunera ere etor zaitezketela, baina etxetik ere trebatzen jarraituan duzuela. Bai, gure YouTubeko kanaletik edo kafe eta guneak azken aldietan sortu egin dituen olako bideokonferentzia erabiliz egindako ikastaro eta mintegiak. Beraz gogoratu, bai kafe eta gunera etor zaitezkela edo zeuen ordenagailu edo smartphonea erabiliz ere, hitzaldiak eta ikastaroak jarraitu ditzakezuela. Horretaz gain, gogoratu web orrialdea ere badugula, kafetagunea.eus, eta baita ere geure bloga, hor pantailan ikus dezakezuen moduan. Horrez gain, Facebook, Twitter, Instagramen eta YouTubeen topatu gaitzakezuen. Beraz, gure berri izan nahi izanez gero, aukera asko dauzkazu, gure jarraitzaileak izateko. Gaurko gaia, doako edizio programak. Hau da, bideo, soinu eta irudiaren inguruko programen inguruan solasaldian arituko gara. Izan ere, gaur egun, bideoetan eraldaketak egiteko, soinu grabaketak egiteko eta irudietan mila eraldaketa egiteko programa asko daude. Asko eta asko doanikoak dira eta beste asko premium. Askotan, honena doakoa erabiltzea da. Aukera gehiago behar badugu, premiuma erabil beharko dugu. Baina gogoratu programa asko eta asko doakoak direzela. Eta gaurkoan horiek ikusiko ditugu. Hau da, doako edizio programak, bideo, soinu eta irudiaren inguruan. Hala ere hauek aurrerantzean, banan ikusiko ditugu, detailerik ez galtzeko. Izan ere, gaur egun, nork ez ditu mugikorragaz argazkiak ateraten, bideo pilo bat ateraten, gero guzti horiek bai, ordenagailuan gordetzeko edota sare sozialetara igotzeko. Gauza da jende asko eta asko bideo horiek gorde baino lehen, edo Facebook edo Instagramera igo baino lehen, holako eraldaketa asko egiten dizkiela. Filtroak sartu, efektu, hau moztu, hau kendu, hau hobetu, eta gauza da horretarako doako edizio programa asko dauzela. Asko eta asko ulerterrezak dira, erabilgarriak errezak. Eta gero beste asko, badekote olako profesionaltasun kutsu bat. Izan ere, programa asko dauz eta maila askotarikoak. Azkenean, honena zein da, programa hartu, saiatu, eta bat edo bestea hartu. Azkenean, bakoitzaren gogo eta gaitasunaren arabera izaten da. Hala esaten denez, programa asko dauz eta mota guztietako jendearentzako dauz. Nagusi, gazte, hasiberrientzat edo profesionalentzat. Danontzat dauz olako doako edizio programa. Beraz, aukera anitz eta aukera asko dauzkagu. Gaurkoa, hasteko irudiekin hasiko gara. Izan ere, egunero argazkiak ateratzen ditugu eta argazki horiek eraldatzeko edo programa asko dauz. Eta oraintxe bertan ikusiko ditugu irudiak editateko edo irudi horiek eraldatzeko programa batzuk.
Fotor. Gaur fotor darakoagaz hasiko gara. Fotor, txundituko zaituen plataforma anitzeko, diseinu grafikoa eta argazkiak editateko softwarea da. Horako programa software bat. Doakoa da, aukera asko dekoz eta onena. Erabilt erraza. Azken finean, olako programarik inoiz ez badu irabili, normalean hasteko zein izaten da abiapuntua erraza izatea. Izan ere, irudi baten eraldaketak egiteko 18 ordu behar baduguz, ez dugu programa hori erabiltzeko. Hau da, azken finean, programa intuitiboa ez bada beste bat hartuko dugu. Eta fotor nahiko erabiltzerreza izaten da. Ondoren, argazki batzuk jarriko dizkizuet, fotoren inguruan hitz egiteko. Fotor, plataforma anitzeko editorea, garrantzitsua. Sarean dago, hau da, interneten dago, hau da. Ez dugu programa hori geure ordenagailura deskargatu behar ez. Zuzenean, Googleen, Firefoxen edo beste olako navegatzaile edo bilatzaile baten fotor ipinten badugu, fotor topatuko dugu. Hau da, zuzenean, sarean lan egin dezakegu. Inongo deskargarik gabe. Argazkiak eraldatu, diseinatu, kolasak sortu eta guzti hori efektu sorta sabel bategaz. Hau da, efektu asko dekoz eta hauek erabiltzea nahiko intuitiboa eta erraza izaten da. Beraz, fotor, sarean dagoen programa, zuzenean Googleen adibidez, fotor ipini eta hor topatuko duzue zuzenean pantailan. Musutruk doanikoa da, hala ere aukera gehiagoz behar baduguz, premium ere bertsioa badeko. Baina askotan doaniko bertsioagaz noikoa izaten dugu. Aur pantailan ikusten duzuen moduan, argazkiak moztu ditzakezuez fotorregaz. Zimurrak zuzendu, akatsak zuzendu, argazkiari efektu asko eskaini, hau da, argazkia hartu eta horako efektua jarriko dio, ez dut gustoko beste hori. Gero, atzeko planoa do fondoa kendu diezaiokezue argazkiari, argazkia bera hartu eta argazkia hobetu. Eta hau egiteko zuzenean argazkia hartu eta interfaz errez bategaz dana egin dezakezue. Hau da, zuek zuzenean etxean egin, saiatu eta ziurrenik etekina ateako diozue eta zuen helburuak lortuko dituzue momentuan bertan. Izan ere nahiko erraza eta intuitiboa izaten da. Gauza da, fotor erabiltzeko sesioa zabaldu beharko duzuela edo zuzenean posta elektroniko bat erabiliz izena eman beharko duzue. Hori baino ez betikoa. Facebook ere erabiltzen hasi zinetenean kontu bat sortu zenuten. Fotorren bebai, fotor erabili nahi baduzue, holako izen ematea burutu behar duzue. Izan ere askotan izen emate hori eta gero, argazkiak gorde eta argazkiak programan bertan gordeta izan ditzakezuez, hurrengo sesioan sartzen zaetenerako argazki horiek hor topatzeko. Beraz, doanik, baina hori bai, kontu bat sortu beharko duzue. Hau da, izena eman beharko duzue fotorren barruan. Zer sortu dezaket? Argazkiak editatu edo ukitu ditzakezuez. Diseinuak sortu, hau da, bannerrak, posterrak, eta baita ere, zeuen argazkiak olako kolas sorta asko. Hor adibidez, oinarrizko edizioa, argazkiak moztu, argazkiei tituloa ipini, argazkiari efektuak ezarri. Zuzenean azken finean zuek behin pantailan argazkia ipini eta gero argazki hori hartu eta holako efektuak izango dituzue pantailan, moztu, hartu, kendu, azken finean holako lienzo moduko bat baino ez da,
ondoan zeuen tresnak topatuko dituzue, tresna hartu, eta tresna hartuta gero argazkiei ukitua emon. Beraz, argazki baten oinarrizko edizioa. Gero, argazkiari eraldaketa eta aldaketak egin eta gero, fotorren gorde edo zeuen ordenagailuan deskargak dezakezue zuzenean. Gero, kolasak sortu ditzakezuez, hau da, zeuen argazkiekin muntaiak egin, adibidez, 18 argazki hartu eta holako kolas bat egin, eta argazki hau eskumaldean ipini, hau behan, hor erdian, hau handitu, hau txikitu. Beraz, zeuen argazkiak hautatu eta gero, zeuen telefonoko edo ordenagailuko argazkiak hartu eta gero, holako kolas sinpleak, baina egiteko errezak eta zeuen helburuak zuzenean pantailan ikusiko dituzue. Gero bai, edo Facebook, edo Instagramera igotzeko, edo zeuen lagunei bidaltzeko. Eta diseinuak ere hau nahiko aukera interesgarria da. Izan ere, posterrak sortu ditzakezuez, holako zeuen presentazioetarako holako portadak, boletinak, egutegido kalendarioak, bizita txartelak, holako folleto, nahiko aukera errazak dekoz, eta azken finean, oin dela urte batzuk, profesional batek hau egiteko holako oso programa zehatz bat behar zauen. Baina gaur egun, imaginatu holako kontzertu bat egiteko poster bat sortu behar duzuela. Badibidez, fotor bada zeuen aukera. Doainikoa eta erreza. Eta zuzenean deskargateko aukera. Hor adibidez, holako fotorren interfaz modukoa jarri dotzuet. Azkenean hor eskumaldean geure argazkia jarriko genuke eta eskerraldean badeko zuez tresna guztiak zuzenean. Eta lehen esan dugu moduan, sarean lan egin dezakezue, bai tablet edo ordenagailuan, etxeko ordenagailuan, laneko ordenagailuan edo nire portatilean edo zein tekita. Inongo programarik deskargatu barik. Beraz, fotor aukera ederra dekozue. Irudiak fusionatzeko, zeuen ukitua emateko, gero deskargateko, eta gero gogoratu bai, maila dinamiko handiko teknologia, hau da, HDR irudiak. Nahiko kalitate honekoak izaten direz horiek. Beraz, gogoratu, fotorren argazki editoreak argazkiak editatzeko aukera onena. Zeuen argazkiei edertasuna emateko efektu sorta zabalez. Eta garrantzitsuena, bai, profesionalentzat eta adibidez imaginatu zeuetani hasiberriak garela. Hasiberriak izan da, fotor aukera ederra duzu. Paint. Fotorrekin bukatu eta gero Paintekin hasiko gara. Paint, Microsoft sistema eragilea erabiltzen baduzue, hau da, zeuen Windows portatila, Windows ordenagailuan badekozue, Paint ere badekozue aukera moduan. Fotore eragilea ezakezue, baina hau ere beste aukera bat duzue. Izan ere, programen barruan Paint topatuko duzue. Hor batean duzue, Microsoft, Windows sistema eragilearen barruan. Windows sistema eragilea, interfaz, simplea eta nahiko intuitiboa, eta zeuen Windowsa eguneratzen den bakoitzean, Paint ere eguneratuko da. Ni adibidez, esperientzia pertsonal moduan gogoratzen dut, Windows 95 hasi zanean, Paint topatu genuela hor, programen barruan, eta Paint erabiltzen genuela, zuzenean holako arkatz moduko bat hartu, eta pantailan idazteko, eta horri kolorea emoteko. Beraz, inongo programarik ez badekozue, Windowsen barruan Paint topa dezakezue.
oinarrizko ukituak emoteko. Hala ere, geruzekin ere lan egin dezakezue. Hau da, kapaz esaten dana, hau da, geruzekin lan egin dezakezue. Formatu gehienekin bateragarria da eta marrazkiak egiteko, grafikoak egiteko aukera ematen dutxue. Eta horretarako betiko moduan olako tresna asko dekozuez. Gehien bat Paint, ingelesez edo gaztelez, margostua diaz nahi du. Beraz, Paint askotan margosteko erabiliko duzu. Arkatxa hartu eta margostu, aukendu, argazki hartu, marrazkiak sortu, irudiak moztu ditzakezuez, irudia hartu eta testua gehitu, hau ere fotorren ere egin daiteke, irudia konpondu, zeuen irudien tamaina aldatu, hau irudia nahiko handia da, txikitu egin beharko dugu, irudiei zehetasunak edo detailean hobetu eta Paint izenak esaten dauen moduan marrazkiei kolorea aldatu. Paint margostu, irudiei, marrazkiei kolore aldatu. Azkenean ere, imaginatu familian ume txikiak dekozu ezala. Gaur egun tabletagaz iribiltzen dira, baina ordenagailua badekozue, ume txikiekin margosteko aukera ona da Paint erabiltzea. Azkenean, imaginatu folio hartu, arkatxa hartu eta margoak hartu, ordenagailuan Paint hartuko lukete margosteko. Hori da, koloreak aplikatu, irudiak editatu, irudi sinplenetatik proiektu komplexuenetara. Hala ere, igual enpresa baten basauz, igual proiektu komplexuagoak egiteko beste programa edo software bat hartuko zenukete. Irudiei testua gehitu eta diseinuak sortu. Azkenean, aukera anizdeko programa honek. Paint. Paintegaz bukatu gogoratu, Paint, Microsoft eta Windows sistema eragilearen barruan duzuen programa edo softwarea. Krita eta dinoso, baina Krita, zeri buruz hasi gara, baina Krita, zer da Krita? Krita, pintura digitala, programa profesionala, doakoa, doainik eta kode irekikoa. Hau da, software librea da, edonork erabili dezake. Artistek eta diseinatzaileek eurek sortu dute danok erabili ahal izateko. Gauza da Krita profesionalagoa dala. Oinarrizko prestakuntza bat behar dugu eta pintura digitalaren inguruko grina edo gogoa. Izan ere, Fotor eta Paint nahiko intuitiboak direz eta Krita erabilteko olakoia oinarri bat beharko genuke bai zeuk eta bai neuk. Ilustrazioa eta diseinua. Dena den hor pantailan, olazko marrazki bat jarri dutzuet. Ikusteko, gutxi gora bera Kritagaz nolako gauzak egin daitezke. Kontzeptu artistikoak, pintura profesionala, komikien inguruko olako estenatoki pertsonaiak sortu daitezke. Hori bai Windows, Mac edo iOS sistema eragilea edo Linux erabiltzen baduzue programa deskargatu beharko zenukete. Beraz, plataforma horiekin bateragarria da bai Windows, Mac eta Linuxegaz. Krita deritzon pintura digitaleko programa. HDR kolore bezalako doikuntza edolako tresna aurreratuak dauzka. Hau da, HDR kolore dizdiratsuagoak oso biziak. Hau da, kalitate potentea eta nahiko ona. Geruzak erabilteko aukera. Hau da, geure irudia sortuko genuke, geure estenatokia, baina berau sortzeko geruza edo
kapa desberdinak erabiliko genituzke. Adibidez, GIMP dalako programa noizbait erabili bat duzue, GIMP ere geruzegaz lan egiteko aukera emoten du. Beraz, hori da, kapa edo geruza dalako erabilgarritasuna. Hau da, sarbide askar eta pertsonalizatuak. Gero behin pantailan argazkia du jarrita gero edo proiektua hasita gero geure tresnak erabili dezakegu. Hau da, tresna asko dauzka, baina geureak pantailan jarriko genituzke. Krita deritzon programa honegaz. Koloreztatze maskarak, lineadun marrazkiak margotu. Hor adibidez, pantailan interfaz dalakoa jarri dutxuet. Hau da, irudia erdian, tresnak eskerraldean, eta eskemaldean badeko zuez tresna bakoitzeko erabili tresna bakoitzaren konfigurazio tresnak edo, hau da, tresna bakoitzaren aukera. Beraz, hor badeko zuelako interfaz. Lasterbideak edo zeuen tresnak erabiltzeko lasterbide edo akzesos direktos dalakoa, pincel pertsonalizatuak, hau da, ja behin maila bat hartuta, zuk zeure pinzelak margosteko sortu ditzakezuez. Koloren digitalizazio nahazketa eta geruza bereziak. Gauza da, nahiko programa profesionalagoa dala, krita deritzona. Ez da fotor edo paint modukoa. Krita adibidez, hor dezakezue, zeuen ordenagailuetan krita deskargatu nahi izanez gero, hor dezakezu, hor badekozue linka, hor urdinez, eta, bueno, eta hor pantainan jarri dutxoz, hori, kritagaz egin daitezke 1000 gauza. Dena den, lehen esan moduan, krita arago doa, profesionalagoa. Hor dena den honena, kuriositatea edo bateko zu, honena deskargatu, holako betikoa, programa deskargatu eta froga batzuk egingo dituaz. Ea zelan da, bilen azkenean ere, naiz eta hasi berri izan beti holako saiakuntzak egin ditzakeguz. Aurrera jarraituz gero, onaino. Onaino irudiekin bukatu du. Orain, bideokaz hasiko gara. Hau da, bideoetan aldaketak edo bideo edizioa dalakoa. Eta bideokaz hasteko, Blender deritzon programagaz hasiko gara. Hau da, Blender deritzon programa edo doainiko softwarea da. Beraz, ez dugu ezer ordaindu behar. Hau da, Blender aukera desberdina dekoz. Alde batetik, bideoetan edizioa, hau da, guk grabatu ditugun bideoak moztu, aldaketak egin, hobetu, baina gauza ere, irudiei dagokienez, irudietan ere badeko zerikusia. Izan ere, Blender erabiltzen badozue, pertsonaia organiko, objektu eta ez organikoak sortu ditzakezuez. Beraz, Blender bi aukera. Alde batetik bideo edizioa, hau da, geure bideoetan aldaketak, eta baita ere pertsonaiak sortu ditzakegu geroago ikusiko dugun moduan. Bale, bai Windows, Macegaz eta Linuxegaz bateragarria da. Helburua edo ideia orokorra 3 dimentsiotako animaziorako diseinatuta dagoela. Hau da, hola, 3 dimentsioen inguruan lan egin behar baduzue, Blender da zeuen softwarea edo programa. Zeuen bideoetan audio nahazketa, sinkronizazioa, gauza asko egin daitezke, baina 3 dimentsiotako irudiekin lan egin behar baduzue, hauze da zeuen programa, Blender deritzona. Doakoa eta kode
irekikoa da, hau da, egokia da bai etxean gaudenontzat, hau da, pertsonentzat, eta baita ere estudioetan askotan erabili izaten dute. Beraz ere, hau ere Blender erabiltzeko askotan, holako oinarri bat behar duzue edo da orduak, hau da, lanorduak behar dituzue Blender erabiltzeko. Zeuen bideoetan, hau da, abiadura kontrola hor pantean egitez holako interfazea jarri dotzuet, hau da, oinarrizko ekintza, hau da, zeuek grabatu duzuen bideoen abiadura aldatu, hau da, bideoa moztu, bideo zatiak kendu, maskarak sortu, azkenean aukera asko dekoz. Betiko moduan, geuk ordenagailutik bideoa igoko genuke, eta behin gure bideoa pantailan dugunean, aukera eta tresna anitz izango genituzke bideo horri aldaketak egiteko. Dena den askotan, honena bideoa hartu, edozein bideo hartu, eta frogak egin. Azken finean, originala beti bai mobilean zein ordenagailuan izango duzue. Eta gauza da hori, bideoetan aldaketak egiteaz gain, hiru dimentsioetan ere lan egiteko aukera duzuela. Hau da, hor pantailan honena jarri dutzuelan argazkia. Hor, hiru dimentsioetan dagoen pertsonaia. Gauza da, holako eskultura, testuratze eta animazioa egiteko Blender erabiltzen dela normalean. Beraz, aukera bikoitza, bai, edo gure bideoetan eraldaketak egin, bideo edizioa, edo baita hiru dimentsiotako eskultura edo pertsonaiak sortzea. Hor adibidez, 3D modelazio edo animazioa. Gure ikusten duzue, imaginatu, lehoia sortuta gero, lehoia narrazia igota gero, lehoiari mugimendua ematen diozuela, gero zeuen bideoetan sartu ahal izateko. Beraz, hor dekozue hor lehoiaren adibidea. Hau da, 3 dimentsiotako modelazio eta bideo animazioa. Eta hor adibidez, eskultura digitalaren eredua. Hor adibidez, ikusten duzue, atximinoaren, aurpegiaren ezurra, zelan sortu dauen. Holako, euskaraz zizelkapena deitzen dena. Hau da, eskultura digitala sortzeko. Gero holako ekaz beti ere bideoak eta sortu ditzakezu, ez? Baina holako 3 dimentsiotako irudiak sortu nahi izan ezkero, Blender erabili. Ja gero, aurrera pauso bat eman eta gero, behin ordenagailua eta Blender erabiliz, gure 3 dimentsiotako panpina, eskultura, irudia edo tresna erabilita gero, imaginatu, etxean badeko zuela 3 dimentsioetan inprimatzeko tamankeilua, impresora erabiliz, zeuen panpina sortzeko aukera duzue. Hau ja, aurreratua da, izan ere, normalean etxean ez dugu 3 dimentsiotako impresora izaten, baina gero jende askok badeko etxean, eta programa hau erabiliz, bere panpinak edo bere tresnak sortu egiten ditu. 3 dimentsiotako impresioa. Hor argazkietan ordenagailua, impresoraren eredu edo bat jarri dizuet. Hobeto argiago izateko. Eta horrez gain, lehen aipatu dizuedana. Bideo edizioa, zeuen bideoak Blenderra igo, pista desberdinak sortu, bideoa moztu, editatu eta hainbat aldaketa. Hau normalean eskultura digitala baino errezagoa eta erabiltzerrezagoa izaten da. Abidemos. Badekogu beste programa berri bat. Abidemos deritxota.
Windows, Mac eta Linuxekin bateragarria. Interfaz edo pantalla erraza. Hau da, oinarrizko funtzioak, zeuen bideoak moztu, hau da, ebaketa simplea. Kodetu edo iragaztea, hau da, filtroak erabili. Hau da, abidebus normalean, olako bideo simpleak editateko erabiltzen da, kontzertuko bideoa, mendira joan naizeneko bideoa, eta doainiko programa. Behin bideoan aldaketak egin eta gero, zeuen ordenagailuan deskargat dezakezue, hau da, beti ere originala mantenduz. Abidebus programa darako honegaz. Aukera nagusiak, lehen esan duguan, bideoa moztu, hau da, bideoa kudetu edo kodifikatu esaten denez, hau da, bideoa formatu, beste formatu desberdina batean bihurtu, gero iragazi edo filtrar, hau da, irudiaren tamaina aldatu, azpitituluak eta kolore profilak gehitu, audioa sartu, volumena jaitsi eta igo, hau da, aukera asko dekoz. Hor pantailan adibidez, adibide moduan interfaza sartu dotxuet. Hau da, hor badeko alde batean bideoa eta ondoan nire aukerak ikusiko nituzke. Hau da, hor ere ikusten duzu, hau da, bideo formatuan hitz onartzen dituen doako tresna, nahiko erabilterreza izaten da. Eta gauza ere, zuen bideoetan, abesti bat sartu, volumena igo kendu eta horrez gain, irudi gehiago sartu ditzakezu ez, eta irudi horiei ere efektuak gehitu. Beti ere efektuena nahiko erreza izaten da, eta programa guztietan erabiltzen da efektuen, eta nahiko ondo gelditzen da normalean. Dena den gogoratu programa asko dauzela. Egunen baten programa bat topaten baduzue, eta hori ondo badoakizue, hori erabilita kito, hori erabiliz azkenean asko dauz. Lightworks, zure sormenarekin jolastu. Hau da, Lightworksekin bideo harrigarriak sortu ditzakezuez. Bai profesionalentzat eta honena, hasi berrientzat ere egokia da Lightworks ikusten duzuen, hor pantailan ikusten duzuen ikono edo logotipoa. Hau da, Windows, Mac eta Linux. Normalean, plataforma guztietan bateragarria izaten da Lightworks. Hau da, prestazioak zeintzuk diren, doitasun handiko ebaketa. Kamera anitzeko euskarria, efektu asko eta bereziak, eta erabiltzaile interfaza guztiontzat egokitua. Azkenean tresna asko dekoz, baina gogoratu lehenengo egunean ez dituzue tresna guztiak erabiliko, banan erabiliko ditugu. Ni ere askotan programa batzuk erabiltzen dodaz, eta programa batzuekaz 3-4 tresna erabili eta horiekin ere moldatu egiten naiz. Tresna guztiak normalean ez ditugu erabiliko. Gero, YouTube, Facebook eta Vimeora bideoak ere esportatzeko aukera, edozein formatu onartu egiten dau, timeline indartsua eta efektu digitalak sortzeko aukera. Hor adibidez, pantailan ikusten duzue hor, behan eskumaldean holako nire timeline deritzona. Hor geuk timeline deritzonean geure bideoa jarriko genuke, eta hor geure aldaketak sortuko eta egokituko nituzke. Irudiei buruz hitz egin eta gero, bideoen inguruko programak ikusita gero, gaur soinuekin bukatuko dugu. Hau da, grabazioagaz, hau da, soinuen inguruko programekin. Hasteko. Free Audio Editor darako. Hau da, guk mikrofonoa erosiko genuke eta hau da, nik orain egiten hazen moduan, nik soinua grabatuko nuke eta soinu horren inguruan
aldaketak burutuko nituzke. Hor pantailan ikusten duzue mikrofonoa, eta mikrofonogaz soinuak sortu grabatu, eta horren inguruko aldaketak. Hau da, soinuaren inguruko editore indartsua eta erabilterreza, formatu asko onartzen ditu, filtroak dauzka, eta bideoa behin sortuta gero, bideo edo audioa esan da, audioa soinua, geure ordenagailuan gordeko genuke. Hor adibidez, argazkian audiopistak topa ditzakezu ez. Hau da, grabazioa nik momentuan egin dezaket, edo bestela imaginatu zeuk mobilagaz edo grabagailu bategaz grabatu duzuen pista bat programara igo eta grabatutakoaren inguruan aldaketak egingo zenituzkete. Hau da, holako ruido de fondo dalakoa kendu, soinua igo, soinua jaitsi, holako pelikuletan ikusten da moduan. Hau da, nik grabaketa bateko eta horren inguruan aldaketak burutuko nituzke. Hau da, musika editatu dezakezue, hau da, abesti bat, gero, agoratu, ez dizut apatu, doainikoa da, software librea, soinuarekin jolasteko aukera, eta imaginatu gitarra jotzen duzuela, holako ekipoa erosi, gitarra, ordenagailuan entxufatu holako tramankuluari, eta zeuen gitarra soinua grabatzeko aukera izango zenukete. Gero, gitarra edo bateria edo dalakoa horren inguruan aldaketak eta editateko. Hau da, nik nire agotxa, gitarra, bateria, bestea, basua grabatu egin dut eta horren inguruan aldaketak egingo nituzke. Gero, artxibo hori bat egin eta deskargatu ahal izateko. WavePad, badeko asko dauz, baina WavePad beste bat da. Windows, Mac eta iOS eta baita ere Androiden erabiltzeko musika eta audio editore profesionala da WavePad. Musika eta bestelako audio grabaketak. Hau da, audio grabaketak burutu eta gero horiek editatu edo aldatu. Ahots grabazioa, imaginatu diskurso bat grabatu behar duzuela, zeuen ahotsa grabatu, eta gauza da. Behin, grabazioa egin eta gero, efektuak sartu, amplifikatu, zaratak kendu eta tresna desberdinak erabiliz, hau da, bideo hori konpondu eta aldatu. Grabazio zatiak moztu, kopiatu, itxatzi, efektuari, hau da, amplifikatu, zarata murriztu, eta gauza ere formatu asko onartuko dituela WavePad dalakoa, Box, GSM, formatu asko. Gero formatuetan ere sartu beharko ginatek, izan ere formatuen historia beste bat da. Eta WavePadek guztiak normalean onartu egiten ditu. Hau da, maiztasunean edo frekuentzian oinarritutako edizioa, musika eta efektu liburutegi anitza dauka, eta aldi berean pista edo artxibo askorekin lan egiteko aukera ematen du. Hau da, imaginatu alde batetik pista bat gitarragaz, beste pista bat nera botxagaz, hemen bateria eta hemen basua. Hau da, pista askorekin, hor adibidez, uinak ikusten duzu ez, hor adibidez, badeko zue pista bat. Gaur egun, edo egun entzundakoak entzun eta gero gogoratu. Ikus-entzunezko edukia sor dezakezuela inongo inbertsiorik gabe. Hau da, nire irudiei aldaketak egin, nire agotxa, nire soinua, gitarra grabatu, hau da, doainiko programa asko dauz. Batzuk hasi berrientzat, eta beste batzuk ja profesionalak diru, baina gauza da, aukera asko dekozu ezara. Honena, adibidez, gaur ikusu dituzuenak frogatu eta horien inguruko saiakuntzak egin. Ea zelan doakizuen ikusteko.
Oin dela urte batzuk, gauza guztiak egiteko diru asko behar zen, ordenagailu potente eta garaztiak, baina gaur egun ikusten duzuen bezala, dohainiko aukerak asko dituzuez. Asko eta asko sarean, interneten, beste asko zeuen ordenagailuetara deskargatu behar dituzue, baina azkera asko dituzue eta asko dohainik. Beraz, gogoratu, gogoa eta denbora badeko zue, frogatu eta honen inguruko olako kuriositatea edo orina bat duzue, abaniko zabala duzue. Eta orduak sartuta gero olako proiektu eta gauza asko egin ditzakezue. Beti ere, eskerrik asko hor egotagatik, gogoratu, ostegunean hitzaldi hau bateko zuela gazteleraz eta geure solasaldiekaz jarraitzen dugula, bai uztailan eta irailan, beti ere gai berri eta garrantzitsuekin. Eskerrik asko Kaze eta Munaren partetik eta egun ona izan dezazuela. Eskerrik asko eta hurren arte. Agur!